David Broisteni buruz hitz egitea gustatuko litzaidake. Bere izen osoa David Yonovich Bronstein da, edo zirilikoz horrela idazten da. Ukrainen jaio zen, Sobietar Batasunaren zati bat zenean, 1924ko otsailaren 19. Bakarrik imagina dezakegu zer nolako bizi baldintzak zuden garai horretan, Ukrainian. Guda zebila pasata gero boltxibikeen garaipenarekin. Bronsteinen bizitza oso bitxia izan zen. Bere izaera eta askatasunaren grina askotan taka egiten zuelako sobietar agintariekin. Detailletxo bat bere bizimoldea oso arrunta ez zela esan adierazteko. Bere lehenengo arrakasta xake munduan, 1939ko Kieveko txapelketa irabazita gero, Ukrainiako 1940ko txapelketaren bigarren postua lortzea izan zen. Isaac Boleslaski txapelketaren garaia izan da. Hau eta gero, bi xakelari ukrainiar handi hauek oso lagun onak bilakatu ziren. Boleslaski hil eta gero, Bronstein bere alabarekin, Tatiana Boleslaskaya, ezkondu zen, 1984an. Naiz eta bera, baina asko ere gazteagoa izan. Edonola ere, denok dakigu joan den mendearen hasiera ez zela oso baketsua izan, Europan. Eta arrakasta hauek lortu eta gero bigarren munduko guda hasi zen. Eta naiz eta gure Davidek ez zuen gudu horretan borrokatu, urte horietan xake mundua eten zen berarentzat. Hemendik aurrera bere bizitza konplikatzen da. Josif Stalin boterean zegoela bere aita atxilotu zuten. Ez dago oso garbi zergatik, baina zurrumurruek esaten dute batzuek uste zutelako Leon Trotzkiren senitartekoa zelako izan zela. Bere benetako izena Lev Davidovich Bronstein zelako. Dena den, guda bukatuta gero, David gaztea munduko xakelarien onenean artean zegoen, eta Moskura joan zen bizitzera. Berela frogatu zuen bere potentziala, eta 1954ko Sobietar Batasunaren txapelketan Mikhail Botviniki irabazi zion beraien arteko partida. Hurrengo urtean, hirugarren bukatu zuen, eta bai 1958an, bai 1959an, lehenengo postua konpartitu zuen. Lehenengoan Alexander Kotovekin, bigarrenean Vasili Smyslovekin. Baina ez zuen Sobietar Batasunean bakarrik frogatu oso ona zela. 1958ko Zasjobaden internazionala irabazi zuen. Laszlo Szabo eta bere lagun Isaac Boleslaskiren aurrean. Honek eskubidea eman zion hautagaien txapelketa jokatzea. Eta hau ere irabazi zuen 1950ko urtean, Budapesten, Isaac Boleslaskirekin batera. Berdinketa apurtzeko kanporaketa bat jokatu zen Moskun, 12 partidetara. Horretan ere, berdinduta gelditu ziren, eta beste bi jokatu zituzten. Lehenengoak berdinketa izan zen emaitza, baina Bronsteinek bigarrena irabazi zuen, eta horrekin munduko txapelketaren finala jokatzeko eskubidea, Mikhail Botviniken kontra. Buruz buruko finala hurrengo urtean jokatu zen, Moskun, eta Bronsteinen bizitzaren momentu garrantzitsuena izan zen, eta tamalez bere bizitza guztia garrastu zuena. Finala bukatzeko bi partida falta zirela puntu bat aurretik zegoen Bronstein, baina azken aurreko partida hori galdu zuen, eta ezin izan zuen azkena irabazi. Beraz, finala berdindu giltu zen, baina garai hartako arauen arabera, berdindu eta gero txapeldunak jarraitzen zuen txapelduna izaten. Eta Botvinikek luzatu egin zuen bere erregealdia beste urte batzu. Munduko txapelketarako hurrengo zikloan, Bronstein finalista izanagatik zuzenean sakauta zegoen hautagaien txapelketarako. Hau Zurichen jokatu zen, eta Bronsteinek ezin izan zuen aurreko hautagai txapelketaren arrakasta izan, eta bigarren zelkatu zen, Paul Keres eta Samuel Rzeszkirekin berdinduta, baina Vasili Smyslovetik 2 puntura. Naiz eta ez irabazi, Bronsteinek liburu zoragarri bat idatzi zuen txapelketa honi buruz, eta xake maite baduzu derrigorrezko irakurketa.
Etxipen hau eta gero, Brosteinek ez zituen besoak jaitsi, eta horrengo zikloaren hautagaien txapelketarako saikatu zen. 1955eko Göteborgeko nesorteko txapelketa irabaziz. Besteak beste, Keres, Petrosian eta Spassky aurretik. Hautagaien txapelketa hurrengo urtean lehiatu zen. Amsterdamen. Baina hau ere Esmilovek irabazi zuen. Prostein 3. 7. postuetan berriduta saikatu zen, eta hemendik aurrera ezin izan zuen berriro hautagaien txapelketarako saikatu. Hala ere, hemen ezen Brosteinen karrera bukatu, eta arrakasta asko lortu zituen, adina altua izan arte. Adibidez, lehenengo postuan berdinduta saikatu zen, 1984ko 1985ko Hastingen txapelketan. David Genoveva Brostein 2006an hil zen Minsken, Bielorrusia, 82 urte zituela. Gaur erakutsi nahi dizuet Brosteinen partida bat. Partida asko eta oso onak jokatu ditu. Agian famatuena Lubojevicen kontra jokatu zuena da. Erregea erdian mantenduta partida osoan zehar Petropolis nazioartekoan. Baina erakutsi nahi dizuena askoz ere ezaguna da. Eta David Genovicek berak analizatzen duena bere Mi pasión por el ajedrez liburuan. Partida motza da, eta nire ustez oso ondo erakusten du Brosteinen estiloa, taktikoa eta ikusgarria. Partida honek ere erakusten du kolpe taktikoak edonon ezkuta daitezkela. Partida Hogeven txapelketan erberetan jokatu zen, 1987ko urtean. Beraz dagoeneko 73 urte zituen, eta Brosteinen ustez honek ere paper bat jokatu zuen partida bertan. Bere aririoa Richard Vedder da, guretzat guztiz ez ezaguna. Apertura oso lasaia izan zen, damaren India jokatu zuten. Irekiria honetan, gehiago sakondu nahian, gomendatzen dugu Anatoli Karpoven partidak aztertzea. Benetako mazua zen horrelako posiziotan, baina orain joan gaitezen partida ikustera. D-lau, zaldia F6, C-lau, E6, zaldia F3, B6. Mugimendu hauek dira damaren India irekiaren seinalea. G3, alfila B7. Eta Bederrek aldera klasikoa jokatzen du. Gaur egun alfila 6 ia soilik jokatzen da. Alfila G2, alfila B-lau xake, alfila D2, C5. Hau ja oso ezoikoa da posizio honetan. Ohikoagoak dira alfila D2 xake, alfila E7, dama E7 eta A5. D, C5. Brosteinek beste mugimendu arraro batekin erantzuten du. Maizago jokatzen dira endrokea, alfila B-lau eta D5. Alfila C5, endroke. Brosteinek bere liburuan komentatzen du. Irekia lasaia bat jokatu eta gero ez da iragartzen gero etorri behar dena. Eta benetan zuziriak etorriko dira. Zaldia C3, zaldia E-lau, dama C2, F5. Beltzaren azken bi jokaldiak oso tipikoak dira damaren Indiaren estrukturan. Beltzak eraso baino gehiago E-lau lokia kontrolatu nahi du. Hala ere, plan honek bere alderdi txarra badauka. Eta Brosteinek aipatzen duen bezala, beltzen ezin zuten imaginatu F7ko peiaren mugitzeak E6 peia zeharo ahulduko lukeela. Gaztelu A, D1, zaldia D2, gaztelua D2, A6, A3, dama C7, gaztelua F, D1, alfila E7, dama B3, gaztelua C8. Hau, akats bat da. Eta interesgarria da David Brosteinek mugimendu honi buruz esaten duena. Nire adinetik abantaila hartzen dut. Antza, nire areoak erabaki zuen zar honek ez zuela alfila C5 esazpi mugimenduaren ideia ulertzen. Eta sinpleki, zela obeoia galdu zuela. Guk veteranoak beste erabatera ikusten genituen.
Guk gure burua ikasle ikusten genuen, eta kontu handiekin ibiltzen ginen idei ezkutuen bila. C5. Bakarrik imaginatu dezakegu ze aurpegi jarri zuen Bederrek mugimendu zoragarri hau ikuseta gero. Mugimendu honek damari diagonala erekitzen dio, eta diagonala horren beste muturrean erregia dago. Alfila C6 jokatu zen partidan. Peoia ezin da jan, kalitate sakrifizioaren gatik. Alfila C5, gaztelua D7, zaldia D7, dama E6 jake, erregia H8, gaztelua D7. Eta errege beltza oso ahula dago. Adibidez, dama C6, dama F6, dama F6, dama F6, G-F6, gaztelua B7. Eta zuriek abantaila erabakigarria dauka. Edo, damarekin janez geho, dama C5, zaldia A4, eta zaldia B6 mugimendorekin kalitatea irabaziko dut zuriek. Alfila C6 jokatu zen partidan. CB6, dama B7. Besterik ez dago kaldontzioak ekiditeko. Baina jarraitzen dena izugarria da. Zurien pieza guztiek parte hartzen dute erasoan. Zaldia E5, beste sakrifizio bat. Onartu behar dena. Garbi gelditzen da orain, beltzen lauki zuriak guztiak aulak direla. Ez dagoela ondo garatuta eta damaren hegalaren gazteluak eta zaldiak ez dutela parte hartzen jokoan. Alfila G2. Orain, beste sakrifizio bat. Gaztelua D7. Baina hau ezin da onartu. Bestela, ostikadaren batea jarraitzen du. Zaldia D7, dama E6 xake, errege H8, zaldia F7, errege G8, zaldia H6, errege H8, dama G8, dorrea G8, gaztelua G8, zaldia F7, mate. Bueltatzen gara partidara, gaztelua D7 eta gero. Alfila D5. Nolabait A2 G8 diagonala endartzeko, baina gaztelua bat D5. Gaztelua C3. Beltzak dama metxutu doka, eta nolabait metxutu behar du zurien dama, baina honek zortzigarrena ahultzen du. Gaztelua D8 xake, alfila F8, noski gaztelua ezin da jan, alfila D8 gaztelua D8 mate, baina dagoeneko berdin dio. Alfila F8 eta gero, gaztelua F8 eta beste sakrifizio bat, erregea F8, dama B4 xake, erregea E8, dama bidean jartzeak ez du ezer konpontzen, dama E7 gaztelua D8 mate, baina berdin matea jarraian ematen da. Erregea E8 eta gero, gaztelua D8 xake, erregea D8, dama F8 eta xake mate da. Zurien pieza guztiek parte hartzen dute, eta B6ko peoia ere bai. A8ko gaztelua eta B8ko zaldia ikusleak dira. Eta honaino gaurko partida. Espero dut zuri niri bezala gustatu izana. Ondo izan eta hurren arte.